oso ondo prestatzen zaituztela selektibitaterako adibidez, eta akademikoki exigentzia maila handia dela. Hurrengo urtean, edo hurrengo 2 urteetan, gure etorkizuna oso garrantzitsua izango da, eta orientazio on bat oso garrantzitsua da baita ere. Akademiaz gain, bai, gizaki bezala eta talde bezala hasteko jarraipena o jarduerak burutzen ditugu. Ikasten dugu errealitate desberdinak ikusten eta pertsonen egoera desberdinak ikusten. Hemen daukagu boluntariotza, nire kasuan boluntariotza egiten dut, eta ez dakit zenbat boluntariotza egin ditzakegun, baina asko aukeratu ditzakegun nire kasuan. Ukrainiarrei laguntza akademikoa egiten ari naiz, eta benetan uste aukera paregabea dela. Azterketa finalak amaitu ostean, elkarbizitza batzuk egiten ditugu, pixka bat hausnarketa denbora da, gure bizitzari buruz pentsatzeko, baita ere etorkizunari buruz, beste gelakidekin pixka bat hitz egiteko. Nire ustez mentalki erlaxatzeko momentuak dira, eta baita gure barnera behiratzeko momentuak. Oso egoera edo esperientzia ona bezala baloratzen dut. Azkenean gu hausnarketa sakona egiteko direlako, baita ikasleekin, lagunekin harremanak indartzeko. Eta azkenean gure tutorekin edo irakasleekin elkar ezagutzeko. Etorkizunari begira oso garrantzitsua dela uste dut, azken batean ikasketa onak izan ditzakezu, baina baita ere pertsona ona edo hausnartzen dakien pertsona izan behar zarela uste dut, eta etorkizunari begira oso garrantzitsua da baita ere. Irakasleen partetik laguntza asko jaso dut. Esan dudanez zaila da, berrian nintzelako eta azkenean aldaketa handia delako, baina beldurrarekin sartu arren oso ondo jaso ninduten eta asko baloratu dut hori. Eta nabaritu etena izan da, beti gertutasun hori nabari izan detela, galdetzen ziatela nola neon, ze sentsazio nitun, eta hori ere eskertzekoa da. Ni berria bezala asko gomendatuko nuke, dudarik gabe, harrera oso ona da eta asko lagunduko zaituztelako. Uste dut baietz, oso aukera ona da, esan dudan bezala boluntariotza daukagu, ikasketetan baita ere primeran goaz, laguntza beti ondoan izan dezakegu, beti norbait egongo da zuri laguntzeko prest. Bai, gomendatuko nuke, badira ikasle askok hori egin dutenak eta guztik pozik daude, eta izan ausartak, ez eduki beldurrik, eta